Regalo da film labur bat kontatzen duena benetako gertakarietan oinarritutako istorio bat, non Otsarkoagako 3 emakume hijito bajatzen diren Bilboko zentrura opari bat erostera. Dago kontatua bi modutan bezala, hasierakoa oso errealista da, dokumentala ematen du, eta bigarren zatia da pizkate poetikoagoa. Harremana sortu zen Tamara Klaveriarekin. Tamara Klaveria da Muge elkarteko lehendakaria eta beraiek dira Euskadiko emakume hijitoen elkartea. Orduan Bilboko denda batean ekintza bat gertatu zen eta horrek inspiratu edo indarra eman zidan Tamararengana hurbiltzeko eta esateko, jo Tamara, egingo dugu zerbait honekin. Eta beraiekin egin dugu filma elkarlanean. Hasieratik egon dira feedbacka ematen, gidoi aldatzen nirekin, grabaketan ere bai. Emakume hijitoen errepresentazioa zaintzea zen oso garrantzitsua niretzat eta gaur egun oso pozik nago, beraiek ere pozik daudelako egindako lanarekin eta asko maite dutelako emaitza. Gran Biako eguna izan zen dena egun batean, bai egunez grabatutakoa eta bai gauekoa. Orduan izan zen grabaketa egun gogorrena, egunekoa benetan oso erreza iruditzen zitzaigun eta asko konplikatu zitzaigun, zegoen Gran Bia beteta eta talde txikia zen eta oso zaila izan zen kontrolatzeko. Eta gero gauekoa oso polita izan zen, ez genekien azken momenturaino zenbat emakume jaitziko ziren Otsarkoagatik, ez? Orduan genituen antolatuta 2 autobus, baina esaten genuen, agian 20 bat etorriko dira, eta niretzat oso momentu hunkigarria izan zen grabatzen hasi baino lehen ikusi nituenean beraiek manifestazio batean bezala heltzen eta bajatu ziren 100 emakumetik gora. Abestu zuten martxoak 8ko manifestazioetan euskaraz abesten den abesti bat, baina beraiek bertsionatuta. Beraiek abesbatza bat daukate eta beraien estiloan abestu zuten. Eta guzti hori izan zen oso hunkigarria mundu guztiarentzat eta beraientzat Bilboko zentrua dago gaur egun pizkat debekatuta, ez? Eta gau hori izan zen pizkat magikoa, beraiek okupatu zutelako espazioa, ibili zirelako espazioan, dantzatu zutelako espazioa eta gau horretan izan zen beraiena, ez? Malagara joatea beti oso polita da. Niretzat bereziki zuzendari bezala lehenengo aldia da. Egon gara bertan ekoiztutako lanekin, Gariza Filmsen ekoiztutako 3 lanekin, 4 lanekin. Sorte on handia eman digun jaialdia izan da, sariak jaso dituzte pelikulak bertan, eta niretzat oso polita da. Pizkat orain hasten da pelikularen itziera fase hau, ez? Oraindik geratzen dira jaialdietan beste hilabete batzuk, baina Malaga da bukaeraren hasiera eta gogo asko neukan joateko. Gero hasten naiz nire 3. film luzea grabatzen. Orduan ezingo naiz eta El Regalok bere bidea jarraitu, ni egon naiz grabaketan, orduan nik ezingo dut bidaiatu pelikularekin eta horregatik niretzat da oso itziera polita. Eta gogotsu, ea zer iruditzen zaien. Egia esan film laburrak sortu oso elkarrizketa interesgarria egon naizen leku guztietan, ez? Alemanian egon nintzen filmarekin, munduko hijitoen zinema ospatzen duen zinema jaialdi batean, orduan oso interesgarria izan zen. Bogotan egon nintzen, Kolonbian, eta orduan oin Malagan ea estatu mailan nola ikusten duten istorioa eta hori gogotsu, jentearekin hitz egiteko. El Regalo egin genuenean gure ametsa zen egitea zirkuito internazional bat, ez? Azkenean Nora nire aurreko pelikula estrenatu zen pandemia garaian, eta naiz eta pelikulak egin zuen bilbidea internazionala ere ezin izan genuen ospatu, ez? Eta El Regaloren kasuan gertatu da, eta hori izan da guretzat politena, ez? Egon da hori Hego Ameriketan, Argentinan, Kolonbian, egongo da Mexikon ere Txilen, hemen Europatik Polonia, Alemania, Frantzia, Ingalaterran, Eskozian. Azkenean hori izan nahi genuena, eta nik uste oraindik geratzen direla ezagutzen ez ditugun sorpresa batzuk. Eta hori, eta estatu mailan ere asko mugitu da, eta azkenean film laburrentzako hori da garrantzitsuena zirkuito polit bat egitea. Malagako jaialdia eta gero primeranen egongo da, Movistarren ere eta hori ere bada garrantzitsua, beste bide batzuk zabaltzea jendearentzat. Eta datorren udazkenean
Abigira, hau da pizkate esklusiba. Zine aretotara joango gara, Empoderio eta El Regalo filmekin, aldi berean egongo dira emanaldi batzuk, datorren udazkenean, eta hori bai izango da benetako itziera, bi proiektuena eta bidaia luze eta politonena.